Kulturaren argi itzalak ekarriko dizkigu Olatzartolak Tolosaldeko atariara, eta lehen saio honetan musika munduko bi pertsona elkartu ditu. Alde batetik Maixa Lizarribar trikitilaria, eta bestetik Xabier Berasaluze leturia pandero jotzailea. Bestetik, Josemi Saizar kolaboratzaileak Tolosar bat aitzaki hartuta Patagoniara eramango gaitu. Daniel Lizarraldek Patagonian Euskal Herri bat sortzeko proiektu edo aurkeztu zuen eta bere ibilbidea jaso digu. Bioaniztasunetik atalean berriz, Jon Ander Galarragak esaera zaharrak eta animaliak elkartuko dizkigu. Erakutsiz ikasi atalak ere ikasturte berriari ekingo dio aste honetan, eta Tolosaldea lanbide heziketako ikasleek osatu dute lehen hori. Iritzi emaile lanetan berriz, Jurre Ugarte, Maile Sarasola eta Irati Artxoaga aritu zaizkigu, eta aste honetako bertsoa Bixente Gorostidik bota digu.